Tutorial honetan azalduko dugu nola jarri dokumento berdinean orrialde batzuk horizontalak eta besteak vertikalak. Hau egitea oso horreza da, baina jende askok ez daki nola egin Microsoft Officeekin alderatuz desberdin egiten delako. Vale. Hau egiteko orrialde estiloak erabiliko ditugu. OpenOfficeen estiloak ikusi izateko F11 botoiari ematen badiogu, agertzen da lehiotxo bat eta hemen agertzen dira dokumentuan erabili alditzugun estiloak. Sailkatuta paragrafo estiloak, karakter estiloak, marko estiloak eta hemen daukagu orrialde estiloak. Azten honekin definituko dugu estilo bat orrialde horizontalerako eta beste estilo bat orrialde vertikalarentzako. Orduan, hemen gaudela, eskubiko botoiakin berria, estilo berria sortuko dugu eta honi deituko diogu orrialde horizontala. Izena jarri diogu eta orrialdean esango diogu bere orientazioa horizontala dela. Ados, eta ja gordetzen da. Ikusten dugu, hemen daukagula ja orrialde horizontala. Berri bat sortuko dugu, eskubiko botoiakin, berria, izena jarriko diogu, orrialde vertikala, eta orrialdean aldatzeko, vertikala jarriko duke, ja jarritxa dagoela. Orduan ja geratzen da, orrialde bai horizontala eta bai vertikala dakagu estilo moduan. Demagun, defektu zehazten geanean dakagu jarritxa orrialde vertikala, zooma jarriko diogu pixkat ikusteko, jarriko diot eguneko gota bosta, hobeto ikusteko nola geratzen den orrialde bakarra dakagu, demagun hemen idazten azten gerala, hasi gera orrialde vertikalarekin, eta hone dugu orrialde horizontala txertatu. Hemen txertatu, esaten dugu txertatu, eskuko jauzia, eta hemen esango dugu txertatu nahi dugula orrialde jauzia. Eta estiloan, hau da garrantzitsua, estiloan, esango dugu nahi dugula jarri orrialde horizontaleko jauzia. Erreza da. Lehenengo definitu ditugu estiloak, eta esaten diogu orrialde jauzian estilo hau erabiltzeko. Ikusten dugunez, ja jarri dugu orrialde horizontala. Idazten jarraitzen dugu, gune idazten dugu hemen, eta berri honi badugu orrialde vertikale izan, txertatzen dugu berri dure eskuko jauzia, orrialde jauzia dela esaten diogu, eta estiloan oraingoan esango diogu dala orrialde vertikala. Ados? Eta ikusten dugu ja hirugarren orrialdea vertikala dela. Honekin jokatuz, lortzen dugu dokumentu berean, orrialde estiloen bitartez, izatea orrialde batzuk horizontalak eta besteak vertikalak. Horrelako horreza da.